zazpigarren eguna zinemaldian eta bi pelikula erdipurdizko dauzkagu komentatzeko. Batetik Lil Rouge, Madagaskarren girotutako film bat, Robert Campillo zinemagilearena, eta egia esan askoz gehiago espero genuen Campilloren film honetatik, bere lehen filma Cannesen eta saritua izan zen, eta ba, nahiko arrakasta izan zuen, harrera ona ere bai, eta kasu honetan saiatzen da gauza asko egiten, toki askotatik jotzen pelikulan, ba, mutiko baten begiradatik, famili baten barruko historia, baina Madagaskarren hor deskolonizazio frantsesa eta frantsesa armadak han daukan ba, gorabeheraren inguruko filmak utxe egiten du, eta ez dakigu nondik norora jo nahi duen, eta jotzen dituen ate horietatik beti jotzen du azaletik, eta azkenean pelikula hankamotz gelditzen da, eta askoz ere hobea izan zitekeen dokumental bat egitea Madagaskarreko deskolonizazioaz, edo film labur bat azkeneko bukaerako eszenekin Madagaskarreko jendeari hitza emanda. Hor, lehenengo aukera Lil Rouge beraz zaigu gustatu, eta bigarrena Taiwango pelikula hau ba, mantsoa eta tristea iruditu zaigu. Izenburua da A Journey in Spring, eta zuzendariak dira Zhu Hui Peng eta Ping Wen Guan. Ba, kontua da, hor kontatzen da Taiwango hiri batean adineko bikote bat bizi da, emakumea hil egingo da, eta gizonak nola bizi duen handik aurrera dolua, eta ba, bueno, ba, ez du askoz gehiago kontatzen, baina ez dakit, ez nau askorik harrapatu historioak, eta esan bezala pelikula triste, mantxo, eta bueno, erdipurdiko bat A Journey in Spring Taiwango pelikula. Ea bilar pelikula beha dauzkagun. Aio!